Nere Martínez. Bai, oso egun garrantzitsua da eta saiatuko naiz zuzen egiten eta disfrutatzen. Ba, ni balkoian itzein behar dut, diskurtsoa esan behar dut, eta, bueno, hori. Zer izango diezu hemen bildutako umeei? Ba, disfrutatzea, Broflabeko lagunei ere disfrutatzea, eta hori ondo pasatzea. Ondo jotean lezue? Ensaio asko egin ez dute? Bai. Asi que ya, perfecto jakingo ez dute dena, eh? Bai. Zein akantu politena, gustatzen zaizuena gehiena? Martxa. Urtea dela. Bai, ondo pasa. Ondo pasa. Hori da. Egun oso berezi izango da.